Agintariak, enpresa gizonak, gonbidatuak, komunikabideak, momentuak merezi du. Gas sarera lotutako Euskadiko lehen gas hornitegiaren inaugurazioa da. Gasolindegi bat bezalakoa da, baina gasolinaren lekuan gasa saltzen du. Gas naturala hain zuzen, etxeetako sukaldean edo berogailuetan erabiltzen den berdin-berdina. EDP konpainiak zabaldu du eta erregai fosilekin dabiltzan autoentzat alternatiba bideragarri baten lehen urratsa da. Eredu izateko helburuarekin, EDP bera enpresaren auto guztiak aldatzen ari da, gas erabiltzaile bihurtuz. Hau da bat. Normalean, gas naturalarekin dabiltzan auto eta furgonetak bifuelak dira. Hau da, gasarekin eta baita gasolinarekin ere ibiltzeko gai dira. Ekipamendu berezia izaten dute horretarako, batez ere motorrera sarrera bikoitza behar da. Zentralita batek autoa gas naturalarekin edo gasolinarekin funtzionatzen ari den jakingo du eta bakoitzak beharrezkoa duen aire nahasketa egokia egingo du. Motor bat, bi erregai. Gidariak edo kontsumitzaileak galdera hau egingo du behar bada. Etengailuren bat sakatu behar aldut palankatxo bati eragin gasolina edo gasa aukeratzeko. Ez, automatikoki eta ezer ukitu gabe egiten du hori autoak. Gas naturala da erregai hobetsia, eta presioa 6 barretik jaisten denean gasolinara egiten du salto. Badago gasolinazko auto bat gasa erabiltzeko eraldatzea, baina geroz eta gehiago dira aukera hori fabrikatik ekartzen duten serieko autoak, eta mundu mailako merkatuetan eskaintzen direnak. Hau munduan zehar tendentzia bat da. Azkenean kotxeko fabrikanteak munduan zehar dabiz, ez bakarrik hemen. Da tendentzia mundial bat, ez da? Horrelako 18 milioi auto dago munduan oraintxe. Iran, Pakistan, Argentina eta Brasil dira rankingaren puntako herrialdeak. Irango errepideetan adibidez, gas naturalarekin funtzionatzen duten 3 milioitik gora auto dabil. Espainian ez dira 20.000 iristen, baina urtero 120 hazten da kopurua, eta horregatik gasindegien beharra. 2020irako munduan 60 milioi auto gas naturalarekin ibiliko dira. Motorra bi erregairekin dabilenez, bi depositu daramatza. Hemen azpian dagoena gas depositua da. 13 kilo gas sartzen da bertan, eta horrekin 350-400 kilometro egin daitezke. Ez da nahastu behar gas natural konprimatua eta azken aldian zenbait gasolindegitan saltzen hasi den petrolioaren gas likidotua. Gas naturala metanoa da berez, eta bestea berriz propanoaren eta butanoaren nahasketa. Eta barruan ikusten da bi adierazle dituela. Bata gasolinarentzat eta bestea gasarentzat. Automatikoki salto egiten du batetik bestera, martxan. Zu konturatu gabe, tangen presioa jaisten denean. Gas naturala, ohiko erregai fosilak baino merkeagoa da. 130 eta 50 artean da merkeagoa. CO2 isuri gutxiago eragiten du, baina batez ere, sufre eta nitrogeno oksiduen eta bestelako partikula kutsagarrien ia 100% desagertzen dira. Bi tapoi ditu, bat gasolinarentzat izango da. Eta bestea goikoa, konprimatutako gas naturalarentzat. Motorrak lan gutxiago egin behar du gainera gas naturala erretzeko, eta seguruagoa da. Iesen bat egongo balitz, gora joango litzateke, airea baino arinagoa delako. Hau konektore estandarra da, azkar egokitu eta azkar kargatzeko pentsatua. Erregaiaren salneurria ikusten duzuenez, masa unitatetan dator, hau da, kiloko eurotan. Presio aldea da gasa tututik depositura eramaten duena. Hornigailuan 250 da presioa, eta hutsik dagoen deposituan berriz 6 eskas. 200 barera iristen denean salto egiten du.
Hau bezalako utilitario batek 13 kilo karga litzake. Baina gainera edukiera hori alda daiteke. Fabrikara eska dezakezuzuk nahi duzun autonomia duen depositua. Txistuka ari da. 3 egiten dituenean bukatu duela esan nahi du. 3ko erregela sinple bat erabiliz, 13 kilo horiekin 200 kilometro egiten dituela jakinda, auto honek gutxi gora bera 3 kilo gas beharko lituzke 100 kilometroko. 3 euro alegia. Egia da baita ere, deposituak toki gehiago hartzen duela, bereziki konbertsioa egiten den kasuetan. Auto berrietan aldiz, integratua dator eta ez da nabaritzen. Lehen aipatutako 130 eta 50 bitarteko diru aurreztea instalazioaren araberakoa da. Gas hornitegian botatzen badugu erregaia, azpiegitura hori baliatzen dugu. Baina izan dezakegu gure gas hornitegi propioa, dela etxean, dela lantokian. Anoetako hau ere EDPrena da. Edo nork izan lezake antzeko hornitze puntu bat. Gas sarera konexioa arrunta izatea nahikoa da horretarako, eta konpresore bat. Konpresorearen indarraren arabera, kargak gehiago edo gutxiago eramango du. Oinarrizko gas hornitegi bat 3.000 euro kostatzen da, eta 8 ordutan betetzen du depositua. Horrela eskura daiteke 150ko aurreztea. Estazio honetan 2 autok aldi berean bota dezakete erregaia 5 minuturo. Egun guztian etenik gabe. Zanga honetan zehar dator gasa 250 barreko presioarekin. Eta hau berriz gas hornitegia gas sare orokorrera lotzen duen konexioa da. Gasolindegi bat findegiko hodietara zuzenean lotuta egongo balitz bezala da. Horrek desberdintzen du berez hau gasolindegi batetik. Horniketa etengabekoa da. Ez du kamioi batek etorri behar tarteka betetzera gas banaketa sarearekin konektatuta dagoelako. Hau konpresorea da. Sarearen presioa 10 bar delako eta konpresoreak 250 igotzen du. Hau biltegia da, botila bateria bat. Gasa 10 botila hauetan 250 barreko presioan gordetzen da. Hala, konpresoreak ez du etengabe lanean egon behar, eta zerbitzua azkarragoa da. Gasa dagoeneko biltegiratuta dagulako. Gas naturala ohikoa izateko falta da oraindik, baina hasi berri den bide horretan abantailarekin abiatu da. Erregai fosilak ez bezala, metanoa sortu egin daiteke, ekoitzi adibidez, hondakin organikoak erabiliz. Teknologikoki, Europa iparraldeko herrialdeak oso aurreratuta daude arlo honetan. Eta energia eolikoaren soberakinekin gauez sortzen direnak adibidez, eta hidrogenoa eta karbono dioksidoa lehengai dituen prozesuak ere erregai bezala erabil daiteken gasa du emaitza. Marka ezagun askoak ari dira ikertzen bide hau.